Guztioi, gu abendainoko 5. ikasleak gara, eta gure proposamena aurkeztuko dizuegu. Gure gaia kulturak ezagutzeko jaia da. Zergatik aukeratu dugu? Beste kulturak ezagutzeko, lagunak egiteko, eta beste kulturetako ezaugarriak eta tradizioak ikasteko edo ezagutzeko. Eta bizikidetza hobea izateko. Norentzat egin dugu? Gure adinetako umeentzat, ume txikientzat eta handientzat ere bai. Bueno, araba oso etor dezala. Espero dugu gure proposamena gustoko izatea eta espero dugu etortzea. Eskerrik asko, agur! Kaixo, gu 5. ikasleak gara eta gaur txokolatea ezagutzeko jaiari buruz hitz egingo dugu. Uste dugu txokolatea ezagutzeko jaia interesgarria dela, guk ez dakigulako asko txokolateari buruz eta aukera honek asko lagunduko liguke. Tailerrak egongo dira gozongintza egiteko ere Willy Wonkaren pelikula ikusiko dugu eta gero pertsona batzuk etorriko dira nola esateko gauza interesgarriak txokolateari buruzkoak. Espero duguan ikustea eta laster arte. Agur! Kaixo, gu 5. klaseko kideak gara. Eta gure proposamena familiaren eguna ospatzea da. Ospatzeko egiten duguna da ondo pasatzeko eta beste irudi batzuetan badaukazu familia, horre egoteko beraiekin. Ospakizun hau batez ere arabatarrentzat da eta Espero dugu parte hartzea eta... Kaixo, gu 5. taldea gara eta gaur berdintasun tailerra aurkeztuko dizuegu. berdintasun tailerra egiten du jendea kontzientziatzeko desberdintasun tratuengatik. Ikasle denontzako izango da eta aktibidade eta tailer asko izango ditugu. Espero dugu han ikustea eta tailer asko ikastea. Han itxarongo zaituztegu! Hola, buenas, somos del Colegio Pablo Montal y tenemos una propuesta, ¿cuál es? Competiciones de deportes. Nuestra propuesta es que se apunten todos los colegios e institutos de Vitoria para pasar juntos un buen rato. La competición se hará en el Centro Cívico Lacua 03 y os voy a explicar cómo apuntaros. Simplemente haremos un Google Forms, rellenaréis las hojas con vuestros datos y estaréis apuntados. Os animamos a todos y a todas a apuntaros a esta competición. ¡Apunta tú! Kaixo, gu Olabideko ikasle gara, 6. A mailakoak eta Olabidekoak. Bideojoko txapelketa bat antolatu dugu Europa Biltzar jauregian. Eskerrik asko entzuteagatik eta espero dugu guztiok han egotea. Agur! Kaixo, gu Olabideko 6 gara eta gure proposamena munduko azoka da. Kultura ezberdinetako postuak egongo dira eta gauz ezberdinak erosialko ditugu. Sarrera doainikoa izango da, adin guztietako sarrera izan alko da eta musika eta kontzertuak egongo dira. Munduko azoka helburua da beste kulturak ezagutzea. Espero dugu han ikustea.
Agur! Agur! Kaixo, gu Olabideko seigarrendeko ikasleak gara eta gaur mundua ezagutzea gure proposamena aurkeztuko dizuegu. Mundua ezagutzen munduko kultura ezberdinak ezagutzeko da. Mundu guztirako izango da, eta ekintza desberdinak egingo ditugu. Espero dugu hor ikustu. Agur! Kaixo, gu Olabideko ikasleak gara eta gure proposamena da udaleku bat maskotentzat. Gure intentzioa da, maskotak beti daude gu esaten dugun egiten, gure rutinetan eta hori, eta udaleku bat egiten badugu lagun berriak egin dituzte, beste rutina bat probatu eta gauza berriak egin. Gure intentzioa da urte osoan maskotak hezteko programa bat egotea. Espero dugu dena ulertzea eta asko gustatzea. Agur! Kaixo gu gara Zabalgana biako ikasleak eta gaur esango dugu gure proposamena. Gure proposamena da zaborraren eguna, zeren gure klasean uzten dugu, zeren ja ez da biziklapena eta horrela asko kontuan hartzen, eta nahi dugu egin egun bat jendea ikasteko edo berriro asmoan bizikatzea. Eta hau da izan da guztia, espero dugu gustatzea. Agur! Kaixo, gu Zabalgana bi klasekoak gara eta gure proiektua bideojokuteka azalduko dugu. Bideojokuteka bideojokuetarako liburutegi moduko bat da, eta bideojokuak hartu ahal izango dituzu, liburuak izango balitzatekete bezala, eta gainera gu beti izan nahi dugu, gero eta garestiagoak direnez, pizkat doainagoak izatea. Eta ere bai, asko ez badituzu erabiltzen edukatiboak izan aldira. Eta hau izan da dena, hau da gure proiektua, espero dugu zuei gustatu izana. Kaixo, gu Zabalganako bideko ikasleak gara eta hau aurkeztuko dugu. Hau da kirol txapelketak egiteko minbiziaren aurka. Zeren gu uste dugu minbizia oso txarra dela eta nahi dugu jendea minbiziarekin lagundu kirola hau egiten. Minbizia borrokatzeko diru txiki bat ordainduko dugu jendeari, diru hori joango da minbiziaren aurkako konpanietzat, horrela minbizia daukada jendea lagundu aldi dugu. Hau da dena, espero gustatu zaizuela eta Animatu! Kaixo, gu gara Zabalgana bie. Nahi dugu Gasteizko jaietan abeslari famatuak egotea. Baita, nahi dugu gazteentzat espazio bat egotea. Espero dugu gure proposamena gustatu izatea. Agur! Kaixo, gu Zabalganako bigarren F-ko ikasleak gara eta gure proposamena simulagailu bat da. Nahi dugu gazte jaben simulagailu bat jartzea bideojokoen esperientzia desberdinak frogatzeko. Uste dugu bideojokoen eskaera asko hobetuko duela. Espero dugu gure proposamena gustoko izatea. Agur!
Kaixo, gu Zabalganako 2G ikasleak gara. Gure proposamena chill-out gela bat izatea da. Chill-out gauza asko egongo dira. Futbolina, bilarra, filmak, sofa eta beste gauza batzuek. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Etorri! Kaixo, gu 2Hko ikasleak gara eta gaur gure proposamenak esango ditugu. Lehenengo proposamena da gautxoriaren denbora maitasun hobetzea eta ere bai linea gautxori gehiago izatea emateko buelta handia. Hau egin nahi dugu Zabalganako jendeari etxera azkarrago iristea eta lasaiago. Agur!